Nik espero dena da Euskal Herria bildu. Zalantza bat izan nuen Euskal Herriak bildu esan behar bote genuen edo bildu Euskal Herria. Baina hitz joko horretatik tira nik uste Euskal Herria bilduk sekulako lan egin behar duela Euskal Herriko herrialdeen arteko kohesioan, lurraldeen arteko kohesioan. Azken burua, 3 herrialdetako hauteskundeak izango dira kasu honetan, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan. Gipuzkoan bereziki, Gipuzkoa kokatutako Euskal Herriko ernamuinean da. Gipuzkoa Euskal Herria du mugakide. Itxasoa parte utzieta, Kantauri itxasoa, iparraldea hor datagun, Nafarroa, Araba eta Bizkaia, eta guztiekin baditu mugaketa. Nik espero dudana eta uste dut Euskal Herria bilduk lan handia egin behar duela kohesionatzen eta lurraldeen arteko batasun hori sustatzen. Autonomia erkidegoan, baina baita ere Nafarroarekin eta iparraldearekin. Hor badago lan bat oraindik egin behar dena. Elkarren gandik aparte bizitzerik ez daukagu, ez du, Gipuzkoak bakarrik bere burua aparte bizitzerik ez du, tamaina nahikorik ez du, eta elkarren beharra daukagu. Gipuzkoarrok, Bizkaitarren beharra, Arabarren beharra, Naparren beharra eta iparretarren beharra. Hor badago sekulako lan egiteko. Berdin zerbitzua lorretan. Lagun batek esaten du moduan, hor dago bidazoa, bidazoa mapetan behiatzen baldin badugu, ikusten dugu, bidazoatik, hegoaldetik ikusten dugunean, bidazoatik iparraldea grisa ikusten dugu. Han jenderik bitxiko ez baliz bezala, eta iparraldetik berdin ikusten dut, hegoaldekoa grisa. Guk egin behar duguna hori gainditu. Absurdua da, zerbitzuak ez partekatzea mugazalde batekoak eta bestekoak, eta hori gertatzen da, iparraldekoen kasuan, askotan osasun zerbitzuak eta bestelako zerbitzuak erabiltzen dituzte Gipuzkoan, eta Gipuzkoarrok berdin, zerbait gertatzen baldin bazaigu mugaz bestaldera pasatzen denean, ez han aurkitu beharko genuken behar dugun asistentzia. Hori da ere mua, euskararen alorrean sekulako lana egin behar dago. Eztabaida inposak eta desinposak, askotan nik hori entzuten dudanean absurdoa iruditzen zaiten. Gaur egun derrigorrezko eskolaldia planteatzen da pertsonen eskubide bezala, eta ezagumendua nolabait inposatu egiten da, 16 urte bitartean Euskal Herrian pertsona guztiak derrigor eskoletara joan behar izaten dute ezagumendu bat eskuratzeko. Eta tartean euskara izan liteke. Hori inposaketa da, hori eskubidea da, eta onuragarria da. Euskara jakitea, nik uste guztion nahia izan beharko lukela alde batetik, eta bestetik pertsonen garapenerago onuragarria da. Uste mezu hori zabaldu egin behar dela. Erabilerari dagokionez, oraindik sekulako lan egin behar da, baina nik uste hori instituzioetatik hasten dela. Euskararen erabilera ez da norbanakoaren erantzunkizuna soilik. Batez ere, hizkuntza soziolinguistikan esaten da inorena izan gabe guztiona den zerbaitela. Hori da euskararekin egin behar duguna da. Zabaldu eta naturaltasunez erabili. Hori lortu alizateko lehenbizi ingurunea eta testu ingurua, eta hor Euskal Herria bildut lan handia egin behar izango du. Eta hortik tiraka esan genezaken hezkuntza, zerbitzu sozialetan eta barretan. Baina, nik uste 4 urtetan zerbait egiteko aukera izango dugu, dena ez.